Kristinania Parkeko sarrera nagusian gaude, Burdin ate honetatik pasa eta 19. mendearen amaierako senar-emazte baten, Fermin eta Kristinaren, ametxean sartuko gara. Goazen! Maria Kristina erreginak Donostia aukeratzen du oporretarako leku gisa, berarekin batera. Aristokrazia eta goi burgesia etortzen da. Donostian eraikitzen hasten dira hotelak, bainuetxeak, jauregiak, kasinoak, baita udako finkak eta jauregiak ere. Giro horretan kokatzen da Kristinania. Mila 1922an Donostian jaio zen Fermin Lasalaiko Jado jauna. Politika munduan indar handia zuen famili dirudun batetik zetorren, eta Madrilen Maria Cristina Fernanda Brunetti y Gayoso de los Cobosekin ezkondu egin zen. Emakume honek parkeari izena emateaz gain, naturarekiko zuen sentsibilitate eta jakinduria isladatu zuela esan dezakegu. Gustoaren parean, Mandasko dukeen udako jauregia. Finka handi honetan, bertako espeziez gain, 5 kontinentetatik datozen zuhaitzak aurki ditzakegu. Adibide bezala, hemen dugun Libanoko zedro ederra, parkeko zuhaitz deigarriena. Hemen oso zuhaitz berezi bat, ginkgo biloba, jatorri txinatarra eta abaniko hostoak dituen formarekin. Hainbat kulturetan sakratutzat gurtzen da.